Dublinen bizidan Maider Igartua Bergararrakin injogu gaurkoan hitzordua, 17 urte dira dagoeneko Bergara itxiebenetik, eta gaur egun irakasle diardu ikastetxe publiko batian. Guazen bai Irlandaruntz, Maider hobeto zauketara. Arratsaldeon, Maider! Epa, arratsaldeon, Eneko! Zer moduz dana? Ondo, zuek? Ondo, gu hemendik ondo. Oso ondo. Zer moduz da hori zue pandemia egoera hau? Bueno, COVID-19ak lurralde asko jarri ditu hankaz gora, ez? Eta nik uste dut Irlanda ez dela librea zentzu horretan. Gaur egun daukagu 24.000 inguruko kutsatu ofizialak eta 1.500 heriotz gutxi gora bera izan ditugu. Eta egisa da zenbaki horrek azkenengo aztian asko betu diela, ez? Atzo adibidez 4 hildako bakarrik esan zeben egon ziela. Zentzu horretan bagoia hobeto egisa esan da. Baina gaur egun, 2 hilabete eta erdi pasau di historia hau hasi zanetik, eta egisa da orain daukagula beste zenbaki batzuk askoz ere kezkagarriak eta arduragarriak direnak, ez? Martxo hasieran hemen zaukagun eguneko lauko langabezia eta gaur egun igo da 18ra. Zenbaki horrek ez doiazte hobeto, ez? Kontzinamendua hasi ginen nian, zuen baino beti bili ginen, zetxik hemen etxetik irtetzeko askatasuna eta lehengo egunetik esan ginuan, ez? Etxetik 2 kilometrotara irten pasiatzera eta kirola itxera eta oso ondo bili ginen zentzu horretan. Baina hemendik aurrera, neurri horrek arintzeko plana hemen zuena baino asko polikixo joango da. Gaur egun ondiokan daukagu dana itxita. Bakarri supermerkauak eta daukagu zabalik, eta nik uste dut ekaina bukaera arte ezka zabaltzen hasiko. Zentzu horretan langabeziko zenbakiak ez dio berakungo. Eta bitxartean ikusi beharko dugu birusa zela konportatzen da, ez? Esaten da hemen dagoela eta hemen gelditzuko dela. Zentzu horretan nik uste dut etorkizuna latza daukagula, bai hemen eta bai leku guztietan, baina ikusiko dugu ez? Etorkizuna ze ekartzen gozkun. Eta zuri, beste askori moduan, zuri be lanian zuzen-zuzenian eragin dotzu honek, ez da? Izan be ikastetxe publiko baten diarduzu lanian, zela eragin dotzu zuri? Basabitzei lanian, online bidez? Hombre, lana itxeko modua aldatu dozku, ez? Gu martxoak 12an, genden ikastetxeko gelatan klase presentziarra betiko bezala emoten, eta hurrengo egunean, danok etxean genden. Ikasle guztiak etxetik, irakasle guztia bakoitza bere lekuan, eta moduak aldatu izan ditugu, ez? Telefonuak, tabletak, ordenagailua, bakoitzak aldaben neurrixan, hori onlineen, ez? Lanian ibiliga. E-mailak gora, e-mailak bera, proiektuak grabau, hemen presentau, bilerak, bideo dialdisekin, eta lana etxeko modua guztiz aldatu da. Badakitzue klase presentzialetara bueltako zarein, ez zai bueltako ikasturtea ja hola amaituko duzue online? Aurten, jazta. Bigarren hezkuntzan lana itzen donik eta maiatza bukaeran bukatzen ditugu normalian klasiak. Eta aurten 2 astetan hola bukatuko dugu dana, eta gero irailean agian bueltatuko gara, baina oraindik ez daukagu egun finkorik, zebez. Ikusiko dugu, noiz eta zela bueltatuko garen, ez? Zeue Dublinen bizizara, 2003an joan zinen lehenengo aldiz ara. Kontau, ez da, apur bat, nundik zer dela eta zer bultzatuta joan zinen, bide hori zer dela hartu zeben? Bueno, ni 2000 urtean atzerri hezkuntzako magistaritzako ikaslean nintzen, eta inglesa ikasteko asmoakin nenbilen, ez? Eta nik ez dakiz urtetan 2000 urtean Londresera joan nintzen udaba pasatzeko, pasaune banan inglesa ikasteko asmoakin, baina gisa esan da ez jaten guztau Londres inglesa ikasteko leku ona, ez neban pentsau leku ona zala. Eta hurrengo urtean, Bergarako lagun bat Dublinen bizi izan zan orduan, eta esan joango naiz Dublinera, eta gustatzen jaten, ze topatzen dutenan. Eta holaxe hasi izan, nire abentura Dublinen. Eta llega honitzanetik hasieratik asko gustau jaten, eta tontamente urte pilo bat hemen. Lehenengo urteak gainera zerbitzari moduan, ezta? Bai, hasieran etorri nintzenean ere inglesa oso pobrea zan.
Eta nik nahi neban, ez dakizu, kulturan pixkate parte zela, ezagutu zela irlandarrak zelakoak ziren, zela erabiltzen zeben eren hizkuntza, eta urte batzuk eta gero, konfiantza neukan, eta esan eban, benga, onain hasiko naiz aber irakaskuntzan ze aukera aukaten hemen, ez? Eta, esperientzia desberdinak izan ditut ordundik, hasi nintzen inglesa erakusten, erdera erakusten, gero inglesa erakusten, eta oin heziketa berezian. Azkenengo urtetan esperientzia desberdinak, baina bai irakaskuntzan, gustora. Eta gero, 2014a iristen da, eta eszedentzia bat hartu, eta etxera, buelta? Bai. Ordurako 10 urte baino gehiago, Euskal Herritik kanpon bizitzen, eta konturatzen za, temporia oso azkar pasatzen dela, eta neukan alde batetik familiakin eta lagunekin oroitzapen berrixak sortzeko gogua, Eta beste alde batetik eguzkixa faltan neukan, eta nik uste bi gauza horrek animau zuzkula Jamesek eta neri excelentzia hartzeko aukera eukin nuen, eta zan ginen, guazen Euskal Herrira hilabete batzuk, eta gero igual, eguzki bila joango gara Hegoalderuntz. Eta hola xekun ginen. Hegoalderuntz, la línea de la Concepción, edo, Gibraltar ingurura. Horbe denporatxo bat inze behin. Hanbe irakaskuntza lanetan, edo? Bai, jau ginen ara, Jamesek Gibraltarren lana topau, eta ni konpainietan, Gibraltarreko konpainia desberdinetan erdera erakusten eban, eta gero la linean inglesa erakusten eban. Eta bixen alzian, oso ondo pasau ginoan, urte eta erdi gustora. Zelakoa da Gibraltar, hor muga berezi hori, bitxi hori bentsat, ez? Bai, oso berezia da, Haude, Espainiako azkenengo herrixan, eta gero aireportu bat pasau, eta gero daukazu harri handi bat, Eta jazta hor daude konpainia pilo bat, eta lan egoera oso ondo dago, ekonomikoki oso fuertiak die, eta lan egoerak Espainiakin konparauta asko zobeto, Eta daukazu bi munduren gauza honenak, Daukazu lan egoera honak Gibraltarren, eta gero bizizara Espainian, eta hori horre etxe bizitza rentak oso merkiak, eta oso gustora, leku hona da. Eta 2016an gero, urte eta erdi 2 urte inostian hanbeian, berriz etxera, ezta? Kakotxartean etxera, Dublinera berriz. Bai, 2016ko ekainan Brexitak sorprendidun zozkun pixkat, Eta horrek emon zozkun etorkizun ezagun bat Gibraltarrera begira, Eta esan ginuen, guazen Dublinera, eta ikusiko dugu etorkizunean aldaketak ez baldin badauke hemen, hemen hau egongo da, eta igual etorri halko gaberriz, nahi esan ezkero, baina hori Brexitalkin ezekigun ze pasauko zan. Eta horre lagundu zozkun erabaki hartzia Dublinera etortzeko. Eta gaur egun, esan daike egonkortuta dakotzula zure bizitza Dublinen, Maider? Egonkorta, ez dakit, gaur egun hemen nago, ni ez naiz bankuakin ezkondu, eta ez daukat umerik eta ez ebez, zentzu horretan aske sentitzen naiz, Gaur egun hemen ondo nago, eta etorkizunean ikusiko dugu, Gauzak oso geizki tortzen badien ikusto krisisa daukagula danok, frentian, eta ikusiko dugu, gaur hemen bihar ez dakit. Zer da gehixo botaten duzuna faltan hemendik, Maider? Hombre, familia eta lagunen aparte, udan adibidez, bate bako erosarautzeko plaian bainotxo batzuk hartzia asko botatzen du faltan, Egisa esan da, olako planik hemen ez daukat. Eta gero igual tortilla patata pintxo bat, beltz berezi batekin bebai, askotan botatzen du faltan, Olako gure kulturako gauza normalak hemen eguneroko bizitzan ez daukat, eta askotan pentsatzen duzulako gauzetan. Oso ondo, Maider, eskerrik asko, zeure esperientzia gurekin partekatu izanagatik, eta sorte hon aurrerantzian izango dugu elkarren berri. Besarkada bat. Bale. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ondo segieneko. Ondo segi, agur.